Bueno, hirugarren esan ditu diogu, hirugarren aroa delako guretzat hirugarren bira nolabait esatearren, ea zetopatuko dugun bidean, ez? Orain imaginatzen dugu kontzertuak eta etorriko direla, eta pixkat aro berri horri izena jartzeko, jarri genioen hirugarren izena hitza. Baita ere uste dugulako, igual soinu aldetik, itxura aldetik, inkluso bai CD-a eta baita musika ere, pixkat aldatu dugula edo sentsazio hori daukagu. Neguaren ostean, uda berria dator. Gure estiloa topatzen ari garela. Ekaitza pasada, barealdia dator, metaforen artean. Eskatuta nago, negu ilun batek, ekaitzan bihuzten banez. Segurazki, laugarren diska ateratzen badugu, esango dugu gauza bera, nik uste hori urteak pasala, erosoago sentituko garela eta topatuko dugula, gure estiloa, gure. Eginda zeudelako eta zeudelako diska baten, orduan, pizkatez. Detaietxo moduan, bi kanta horiek, baina berez diskarenak direnak dira sei kanta berriz. Nik uste igual aipatu dugun estilo aldetik, igual agian beste diska horietan estilo ezberdinak jorratzen genituen. Batean bat zan askoz lasaiagoa eta gero beste bat arinagoa eta abiadura aldetik agian hori nahaztuagoa zegoen dana. Eta nik uste honetan gure estilo hori topatu dugula eta agian horregatik esaten duzu. Agian sinpletasun hori eman alda ez, entzuten duzuna kanta guztietan pizkat mantentzen dela. Baina bai, gure ustez bai simpleagoa da eta gustatzen zaigu hori ez. Konturatu gara metronomoaren abiadura pizka bat jaitsita ere zerbait ekin dezakegula eta gustorago edo ondo ere emaitza ere ona den. Bira honetan hori ere bateri joleak klaketara ematen du kanta gehienetan da. Berak bakarrik sufritzen du, baina. Egin beharrekoa da. Bai ez, horrela ere, azkenean zuzenean entzungo duenak ere, diskoan aurkitu duenaren edo antzekoa, zuzenekoa beste indar bat dauka beti ere. Bai. Konturatu ginen bai, batzuetan, igual entzuten zenuen zuzeneko bat, eta batean, diskan entzuten zen kanta lasaia edo, batean zuzenean, abiadura handiz, hori hona da batzutan, ez? Baina beste batzutan, inkluso zaten duzu, segun eta zenolako eguna daukasun, segun eta nekatuta bazaude edo ez, horrek ere eragina dauka, nahi genuen mantendu pizkat, diskan entzuten dena, gero zuzenekoa ere mantendu, baina egia da kanta guztietan ez dugula erabiltzen. Batzuetan esan dugu, libre utziko dugu, ez? Pizkat, berarentzat ere, gora iun moduan da, erabiltzen du Siroka, eta oso gustora gaude, gainera gustatzen zaigu asko zelan egiten dituen letrak, eta zeren inguruan hitz egiten duen, da gureak egiten ditugu, ez? Baina, erabaki genuen hori diska edo letra guztiak, berarenak izatea, berabe diskaren parte sentitzeko, eta, holan izan da. Parte izan da, eta parte sentitzen da, eta gustora. Esaltzea, ez, zeratik egin duen letra bakoitza, eta zeren unganik hitz egiten du, baina, beraz dagoenez, bere ordez edo, esango dugu guk ulertzen duguna, baita, batzuk dira oso zuzenak eta oso ondo ulertzen da ze esan nahi dukaten, edo batzuk positiboak dira, beste batzuk agian amorrua islatzen duten, nik uste denetari dagoela, kanta bakoitza da idei bat, edo idei baiten inguruan hitz egiten dut, eta oso ezberdinak batak besteekiko nik uste. Hori da, idazlearen motivazioa da, eta bera oso positiboa da beti, eta beti puntu positiboak bilatzen ditu, nik uste aurreko disketan bai bere letrak bat daude, baina nik uste honetan gehiago nabaritzen dela bere filosofia hori, eta bere filosofia da momentua bizitzea, aprobetxatzea, borrokatzea, eta baina beti positibismo horrekin da nik uste diskan oso ondo islatzen dela bere filosofia edo berak bota nahi duen mezu hori ez.
Bai, nik uste mikrofono bat aurrean daukasunean, guretzat ardura bat da. Eta nahi ditugu gauzak esan, guretzat garrantzitsuak diren gauzak. Batzutan amorroz betetako hitzak dira eta beste batzutan ez. Jo, egia esan, oso erraza esan da. Ze, pasatu genizkion kantak, ja grabatuta zeudenean, da berak esan zigun, pasatu kantak eta nik ingut inspirazio hartuko dut eta eaz ateratzen zaidan, ez? Ni sentitzen dudana, nik islatuko dut eta nire era jarriko dut. Zuei aurkeztuko dizuet eta gu oso gustora geratu gara emaitzarekin, gainera Alainen lana ezagutzen genuen aurretik eta Kriston lan egiten du beti. Bere ideia izan zen poster hori bebai egitea, atzekaldean letrekin eta, holan diskak erosten duena bebai, Alain Urrutia bat eukiko du beretzean, ez? Poster formatuan. Agian hori da, lehenengo impresioan ez duzu ondo ulertzen zer dan agertzen da, baina gero postera zabaltzen duzunean askoz beharriago ikusten da, eta nik uste, gainera musikarekin egia da, berak ez dakit inspirazio hon hartu edo, baina abestien metaforak. Oso izaten dira gero diseinuarekin, Apirilaren 13an egon berenean, Norte Apatze taldearekin, gero 18an Balmaseako herriko tabernan, 19an Balmaseako herriko tabernan, da 20an Txirbelanean, zestaun. Soviet eta Feos Premajos taldeekin. Orduan, hori da apirilan momentuz dauzkagun datak eta laster espero dugu udara begira gehiago ateratzea. Mundutik zabaltzea. Munduan ibili zarete, ez? Bai, hori da. Jaialdi hartan, ez? Liet International jaialdia. Bai, eta gero Londresen. Londresen, bai. Orduan, Euskal Herria bada, baina... Ateratzen bada zer gustora goaz edo noroa. Baina ez, gure intentzioa da hemen Euskal Herrian zabaltzea diska hau eta kontzertuak ematea eta jendeak deitzea hori da gure helburu printzipala. Gero ateratzen badira hemendik kanpo, noski. Agian lasaiago doaz gauzak, ez dakit agian ez dugulako atera Durangoko azokarak, eta horrek ere bebaina, hori bebaien nabaritzen da, ez? Agian Durangoko azokan dana da azkarragoa eta dana da arinagoa, eta itxaron dugu pixka bat, eta oso pozik gaude, oso lasai goaz, pausoka, baina aurrera, eta, behintzat entzun duenak, edo esan digunak behintzat, ez oso... Kritika positiboak izan ditugu, oso pozik. Bai, Taupaka elkartearekin atera dugu, Taupaka ia jaio berria da, eta sortzaileok sortutako tresna oso baliotsua aderastu dugu, Copyleftean ere atera dugu, jende guztiak deskargatzeko dauka gure web horrian, zirokataldea.comen, eta guk beti filosofia hortan sinistu dugu, eta horretan jarraituko dugu lanean Taupakan ere. Baina ere, naiz eta deskargatzeko aukera egon, gero badago jasotzeko, ez? Eta eukitzeko, eta egia esan... Horregatik Alain Urrutiaren diseinua eta guzti hori. Iredeteko webgunean dago interneten bidez erosteko, edo bestela gure zuzenekoetan ere normalean saretuko gara eramaten, eta hor maitxo bat jartzen, jendeak nahi baldin badu eta dirua baldin baduka, erosteko. Zuek honetan ere bazabiltziela, jendeak erosten du edo deskarga gehiago dira, hortxe edo... Deskarga gehiago dira, nik uste. Erosterakoan familia, lagunak eta... eta gian baldin baukazu hor eskura justu igual kontzertu baten, baina, nik uste internet ala tresnarik erabilina, eta guk hori ere kontutan hartzen dugu, ez?